txalo bero baldintzat eskatuko dugu hilialdian urte hartzen ari diren txistulari guztientzat. Ikurriñako umek ere beste urte batean zintzo azto euren ibilbidearen dute. Hauek atzean datozen ikurrak eta lizarriturri. Txistulari taldearen zat, ondoren otxaua, behintzat, euri, Gordozola, usteri bali maduzue. Gordoiak ikatean, desagertzen ari direla eta kezkatuta daude, eiak jodiu, kuadriako akorrelatik, ateak dekorazioen aldeko karrotza egin dute, Ibaia, garbitasunaren eredu, ez dela, aldarrikatzearekin batera, txalo gero. Tapatuta, ala ere, musika joa. Plaza Barrena lurra taldekoa. Euskal Herria ekartzea kondena bete dutena eta baita horren kalpeizioenak kaleratzea eta baita izolamenduarekin eta bakartzearekin amaitzea ere. Eta dira, bide pedi batez, tabernetan Euskal Musika Entzutearena Euskal Jai Herriera bakarrik mugatu. Papela zuzen ditugun guk, hemen mexikano betorri hartzila aipatzen zuen. Eta bosgarren karroza, plazan zartzear, Jose Kuadrillaren lana, Gernika, izenburua. Gernika gumbalak ezuteneko hirurogeita hamabostgarren urteurrena jarrita hartu du Jose Kuadrillaren karroza. Eta sarraskiua irudikatzeko zerude Paulo Picassoren lan ezaguna geure ganatzea baino. Frankoren aldeko trope, doierrin, emaitzeiko zubia lebatzuten langileak usulatu zituen zuzenekoa gogora. Eskerrik alkarroleto, txalo zuentza! Zirtoa eta doaini, zuen zurratuta. Bederatzi garren lana ere gertu dugu, Zoro Kuadrillaren lana Euskal Baserriaren alde. Aurten dantza egin eta lan bat ere egin ere bai. Egun gutxi dira, utzi zigula inizio, Jalan Herri Arrantzukoa, Euskal Jaia, gogotik izizio inizio.
eta bere omenez entzungo ditugu ondorengo doinuak. Handiak azanaiak eta zuaitaren soinua kolektiboa txalaparta. Ezagutu aldetik, eskerrik asko guztioi, aurten ere parte hartzeagatik. Eta diozume, arba, zuagatu dintzena, entzun Amar Carrozero, entzun Belarri Legerne. Esan behar da, bizari aipatu behar ditugula, baina kasu honetan bizariak izen bera, garamatela. Badirri, bai kuadriak beraiek eta baita epaimaikideak, ados jarri direla, Carrozari dotoren azein den aukeratzerako gunean eta iritsia momentua, Juanjo, esan egin batu dugu zeintzu diren. Eta bide, erritu alkatzen zahor dago bandejarekin, zuzken ze txikiak edo maru dut, niko lehi gira baina errekuperatu da, era bat, eta hemen dugu. Erritu alkatzen zahar etorren, baina bezuru, zuru dago bizu esatea. Nik esan barri, zero diot, eka. Bota! Bueno, ba, berrareta amabigarren Euskal Jaian, Carrozari dotorena, Mendik ari dira, esaten batzuk, ez dakit hori izango da nero. Bota, bota! Zoze kuadrilla! Yeah.
Gracias.